Kaixo ikusentzuleak, lehen sektorea, baserritarrak, landa ingurunea izango ditugu berbagai saioaren erdigunean. Gaur, duela 3 urtetatik Foru Aldundiaren baitan indarrean den Lurralde Oreka Berdearen departamentuko diputatua Bide Lagun hartuta. Xabier Arrutirekin izango dugu solasaldia. Ekonomia eta enpresa zientzietan lizentziatua da Beizamarra. Nekazaritza eta Lurralde Orekako zuzendari nagusia izan zen aurreko agintaldian, eta nekazaritza eta landa garapenekoa duela 2. Aurretik, Etor Lur elkarte publikoko arduraduna izan zen, Itsasmendikoi elkarte publikoan zuzendari kudeatzailea, eta garapeneko teknikari lanean jardun zuen Hazi Fundazioan. Xabier Arruti, kaixo eta ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Indarrean den agintaldian abian jarritako saia da, Lurralde Oreka Berdearena, 2023ko ekainaren 30ko foru dekretuarekin, onartu zen Gipuzkoako Foru Aldundiko departamentu egitura berria, ordura arte, mugikortasun turismo eta lurralde antolaketa departamentuaren barruan egon zen, zergatik aldaketa, lehen sektoreari behar duen errekonozimendua eta garrantzia emateko modua da? Zergatik aldaketa, galdera ona da. Behar bada, zergatikan 2011an ere beste departamentu batean barneratu zen egin beharko genduke galdera. Urteetan departamentu propio batean izan da. Eta pixka bat ulertzeko nekazaritza arloko gaiak, nekazaritza eskumenak, Madridikan eskumenak Jaurlaritzara eta Aldundietara etorri zirenean, jatorrizko eskumenak dira nekazaritzakoak, errepideak eta gizarte politikak eta izan diren bezala, ez? Hasiera-hasierako eskumenak izan ditu Aldundian nekazaritza arlokoak, eta beti egon izan du da departamentu propio bat, hor urte batzuk kenduta, ez? Azkeneko 3 edo legealdi hauek kenduta. Zergatikan berriz apustu egin zen departamentu berri bat edo departamentu propio bat sortzeko. Gehien bat ikusgarritasunaren gatik eta eraginkortasunaren gatikan, ez? Nik uste dut, askotan joera bat egonda bai departamentu gutxiago sortzeko eta zuzendaritza asko departamentu baten azpian sartzeko, pentsatuz horrekin kanpora begira irudi ez dakit, efizienteagoa edo austeroagoa edo mango delakoan, baina azken batean eskumenak nekazaritzakoak berezita eukitzeak gertutasun hori ematen dizu, eraginkortasun hori ematen dizu, erreferentzialtasun hori ematen dizu, eta ikusgarritasuna ematen dizu baita ere gizartera begira, ez? Eta nik uste hori dela beharrezkoa eta motibo nagusi hori izan dela, ez? Bira, 3 urte, gisa horretan ibilbidea hasi duzuela berriz ere, zertan igarri da? Esaten izun hortan nik uste dut, ez? Badu bere balorea gobernu kontseilura, diputatuen gobernu kontseilura joaten zeranean, espreskien nekazaritza, landa ingurunea, basoa, mendiaz, natur inguruneaz, hortaz aritzen den diputatu bat bertan egoteak, ez? Hori hasteko, nik bertan egoten naiz eta noski saiatzen zera gai espezifikoa zeureak defendatzen eta zeureak ematen eta ez pakete oso bat edo zabalago bat, ez? Eta gero nik uste gizartera begira ere, baietz saiatzen ari gera, ikusiarazten Gipuzkoan badagoela lehen sektore bat, badagoela nekazaritza bat, badagoela mendi bat, badagoela paisai bat, eta horrek zainketa berezi bat eskatzen duela, aitortze berezi bat eskatzen duela. Eta sektorera eta baserritarrei eta begira ere nik uste dut saiatzen ari gera behintzat departamentu propio izatean gertuago egoten, ez? Nik uste hor asmatzen ari gerala. Gizartearen zein beharrei erantzun altzaien nekazaritzatik zer egin daiteke lehen sektoretik? Begira, galdera hori ona da, guk aurreko legealdietan eta nekazaritza aritu geranok eta departamentu honek eta nekazaritzako zuzendariak askotan nekazaritzatik nekazaritzarako ariketa egin dugu, ez? Zer hobetu dezake baserritarrentzako, ze onura ekarriko dio baserritarrari, nekazariari, baina legealdi honetan eta honetan azpimarra jartzen ari gera hori helburu bada, ez? Nekazaritik nekazaritzara
baina baita ere nekazaritzatik gizartera, ez? Guk beti esaten dugu, 3 bezero dauzkagu gure departamentuen, ez? Baserritarra, nekazaria, gero baita ere gizarte osoa eta herri txikiak. Orduan, nekazaritza, herri txikia, landa eremua eta gizarte osoa. Eta gizarte osoari eskaini beharra daukagu, nekazaritzak eskaintzen duen guzti hori. Eta zer da eskaintzen duena? Elikadurak eskaintzen ditu, paisaia, herri txikien zainketa eta kudeaketa. Azken batean, Gipuzkoa oso lurralde hiritartua da nolabait esateko, ez, industrializatua, hiribunetan jende asko bizi da, baina oso gertu daukagu landa eremua, oso gertu dauzkagu baserriak, eta asko gustatzen zaigu joatea baserrietara, mendira, eta nik uste dut guzti hori nekazaritzatik eta baserritik egin beharra daukagula gero eta gehiago gizarte horri begira. Hori da gure apustua. 51 milioi euroko aurrekontua du departamentuak 2026-rako, zeintzuk dira lehentasunak? Lehentasuna dira esan dizkitzuten 3 bezero horien baitan, ez? Nekazari hartzen baldin badugu bezero nagusi bezala, daukagun erronka nagusiena zein da? 2 dauzkagu horren barruan. Alde batetik, gaur egunera arte baserrian aritu diren hoiei, hemendikan bere bizitza laboralaren amaiera arteko ibilbide duin bat egiten laguntzea, orain arte baserritar diran hoiek eta ja adinez aurrea dijoazten hoiei, gero eta gehiago dira, hori da gure erronka nagusinetako bat, eta beste erronka bat daukagu etorkizuneko baserritarrengan pentsatuta, ez? Orduan, 2 ariketa horiek dauzkagu egin beharra, nola lagundu oraingoei beraien ibilbide profesionala ondo bukatu dezaten, eta hor, laguntzak, diru laguntza deialdiak, eta dauzkagunen erraminta edo tresnak desberdinak martxan jarrita, eta gero bestea da, etorkizuneko urrengo belaunaldiko nekazaria nolakoa izango da, ze behar ditu, ze aldatu da lehengotikan, eta saiatu behar berri horiei ere erantzuten. Hori nekazaritza bezeroari begira. Herri txikiak edo landa eremua bezero bezala ikusita, daukagun lehentasuna da herri txiki horiek eta landa eremu hori bizirik mantentzea. Landa eremu hori ez da nekazaritzatik bakarri bizi. Orexa baten, beizama baten, abaltzizketa baten, baserritara bizi dira, baina kalean lana egiten duen, edo beste jarduera batean lana egiten duen pertsonak ere bizi dira han. Eta haiek bizi kalitate egokia behar dute, zerbitzua behar dituzte, zuntzotikoa behar dute, baserri bideak ondo eukitzea behar dute, bestelako behar batzu dauzkate, asetu beharra dauzkagu, ezta? Eta gizartea, bere osotasunen hartzen baldin badugu, guk gizarteari begira guzti hori, esan dugun guzti horretaz gain, elikadurak eta paisaia eta zaindu beharra dauzkagu, natura zaindu beharra daukagu, biodibertsitatea zaindu beharra daukagu, berez egin beharra daukagulako, baina baita ere gizarteak gero eta gehiago hori eskatzen digulako, ez? Orduan, lehentasunak bezeroien baitan jarri beharra dauzkagu. Hainbat gauza aipatu dituzu eta joango gara horiei buruz galdezka, baina lehenik eta behin basoen kudeaketari buruz galdetu nahi nizun, izan ere arrakastatsutzat jo duzue basoen kudeaketa iraunkorra bermatzeko eta haien abandonua geldiarazteko asmoz abian jarritako basotik fundazioaren bitartez lortutakoa. Harrituta, azaldu zarete hasieratik izan duen harrerarekin eta diozue motz geratu zaretela helburuetan ere. Emaizkiguzu datuak, Gipuzkoako basoetan zenbat hektarea daude lurjabe pribatuen eskuetan eta horietatik zenbat kudeatzen dituzue? Bai, hola zenbaki borobil batzuk esateko, Gipuzkoan 120.000 hektarea baldin badaude basoa direnak, 90.000 hektarea izango liazke baso jabe pribatuetan daudenak. Hola, zifra borobil batzuk esateko. Gipuzkoaren 60% basoa da. Mota desberdinetako, baina basoa da, ez? Orain dela gutxira arte, erdia pinua zena, eta beste erdia hostozabalak eta bestelako espeziak. Eta azken urteetan, banda marroiaren ondorioz, pinuaren
kopurua edo portzenteia jaisten dijoa eta bestelako zuhaitz motak gehitzen dijoazte. Egia da, bai banda marroiak eta bai hiritartze horrek, lehen esan dugun hiritartze horrek ekarri duena izan da, gurasoengandik seme-alabak edo bilobak basoa jasotzen zutenean, baina ja, biloba hori kalean edo hirian bizi denean, ezagutza hori galtzen joan dela, eta lehendikan geneuzkan tresnak ez ziren nahikoak. Guk urtero ateratzen dugu dirulaguntza deialdi bat landaketak egiteko, basoa kudeatzeko, basoa garbitzeko, mendibideak eta garbitzeko, baina konturatzen ari ginen hori ezagutza daukatenentzako ondo zetorrela, baina ezagutza galdu dutenak ez da bakarrik esatea dirulaguntza bat daukazu landaketa egiteko, jakin egin behar duzu noiz landatu, noiz egin behar duzun entresaka bat, noiz egin behar duzun garbiketa bat, eta ezagutza hori galdu denean zer ikusten genuen basoiek abandonatzen ari zirela. Eta horrek bere arriskua dakartza. Suteen arriskuak, uroldea direnean eta bideak eta mendibideak eta ez badira zeintzen higadura askoen arriskua handitu egiten da. Eta usten genuen, eta gero errealitateak ala esan digu, bazegoela hor gehiago laguntzeko behar bat, ez? Gizarteak beste zerbait gehiago eskatzen zigula. Eta horregatik sortu genduen basotik figura, ez? Eta basotikek egiten duena da, baso jabe horri aukera eskaintzen dio bere lurrak basotiken usteko, ez saltzeko, baizik usteko, jabetza berak izaten jarraituko luke, eta basotikek kudeatu egiten ditu berak utzi dizkion lurroiek. Eta trukean, basotik balore bat jasotzen duenez, eta etorkizunean balore gehiago izango duena, urtero halako alokairu moduko bat ematen dio lurra utzi dion baso jabe horri. Eta basotikek, Gipuzkoako bizka planteamentu orokorra kontutan eukita, kasuan egokina ikusten duen landaketa egiten du, beti ere, beti esaten dugu eta basoaren ponentzia batzar nagusitan egin zenean ere garbi gelditu zen etorkizuneko basoak helburu soziala, helburu ekonomikoa eta helburu medioambientala zeitu beharra dauzkala, ez? 3 helburu horiek. Eta horretan oinarrituta basotikek aida landaketa desberdinak egiten 3 helburu horiek kontutan edukiz. Datuetara joanez, basotikek 200 bat eskari edo 200 bat baso jaberen lurrak hartu ditu jada, ian 2000 hektarea inguru, eta beste 900 bat eskari edo baso jabek eskari egina daukate, baina hor gabiltza guztiak nola atendituko, baina lanez gaindituta nola bat esateko, ez? Orduan, oraindik portzentai txikia da, baso jabe guztierekiko, baina gure helburua ez da ere, ojala denak modu pribatuan kudeatuko balute baso hori, ez? Gure helburua da, abandonatuta gelditzen ari den hori kudeatzen jarraitu alizatea. Aipatu ditugu Gipuzkoako datuak, galdetu nahi nizun Debagoienekoei buruz, eta kudeaketarekin lotuta kasuan kasu ere esan duzu, eta gurera etorrita zer nolako kudeaketa ari zareten egiten Debagoienean. Debagoieneko datuak zehazki, uste dut, 25-30 baten baso jaberen lurrak hartu ditugula jada, 200 bat hektarea inguru, eta kudeaketari dagokionez gure oinarria da esan dudan helburu soziala, ekonomikoa eta medioambientala, ez? Batzuk esaten digute, begira, nik badaki diru gutxiago jasoko detela, baina nahiko nuken ere lurretan aritza landatzea. Beste kasu batzutan, geuk, basotikek, esaten du, lur honek badauka gaitasuna landaketa errentagarriago bat egiteko, pinua edo beste, baina dagoen parajearen gatikan, ostozabal bat landatuko dut. Baina badauka guztionek birtude bat gure ustez. Hori ez dugu baso jabearen gain egiten. Baso jabeari guk ematen dion errenta, nolabait esateko edo dirua,
da baso horren potentzialaren arabera. Naiz eta gero, hain potentzial guztia ez aprobetxatu. Naiz eta pinua aldatu ordez, gero arizia aldatu. Eta hori, pentsatzen dugu, ez duela baso jabeak bere gain hartu behar, baizik eta gizartea bere osotasunean. Orduan, baso jabea jasotzen du, mendi horrek emango liokena, baina landatzen dugu, paisajistikoki, ingurugiro ikuspegitik, eta beste hainbat faktore kontutan hartuta, mendi horri etzako egokiena litzatekeena. Gipuzkoako Foru Aldundiak datorren udan, hasiko ditu Abaltzisketan babes publikoko 10 etxebizitza tasatu eraikitzeko lanak, etxebizitza eskuratzeko zailtasunei aurre egiteko eta landa eremuetako despopulazioa geldiarazteko asmoz, beste 5 udalerri txikitan ere antzerako proiektuak garatzeko asmoa duzu eta tartean dago Leintz Gatzaga, zein da asmoa kasu horretan, ez dakite dagoeneko hasi dituzuen hartu emanak. Bai, hartumenak badauzkagu, udalarekin hartumena badauzkagu, identifikatuta dauzkagu oso okrezpanago bi eraikin baita ere, pribatuena direnak, baina behar bada erabili ahal izango ditugunak etxebizitzak egiteko. Eta, hau nik askotan esaten, eta hau ez da azokara joan eta letxuga bat erostea bezala, honek askotan etxe horrek, eraikin horrek, erentziak jaso baldin bada, heredero asko izaten ditu, denekin ados jarri behar izaten da, ikusi egin behar da baita ere eraikinak baldintzak betetzen dituen, oraingo irisgarritasun eta baldintzak, baina Leintz Gatzaga kasuan udalarekin harremanetan gaude, bi etxebizitza o bi eraikin horien inguruan aukerari dagoen ikusteko. Horietan etxebizitzak egiteko. Bai. Nik uste dut, herri txiki eta Gipuzkoan asko ez dira, baina badauzkagu herriak beraiek bizi berritzeko berezko gaitasunik ez daukatenak. Eta horrelako ekimenak egiten ez baldin baditugu, nik beti esaten dut, umbral kritiko horren azpitikan daudela, ez bersortzeko edo gaitasunik ez daukatenak, eta ahalegin hauek egin beharra dauzkagu, identifikatuta dauzkagu herriak, eta buru belarri lanean ari gera, horietan, eskaria egon edo ez egon, berdinez, baina naiz eta eskaririk ez egon, momentu jakin batean, pentsatzen dugu herri batzutan, estokean etxebizitzak eduki behar ditugula. Zertarako, bertako seme-alabaren bat adina iristen denean, aukera edukitzeko bertan gelditu ahal izateko. Ze aukerarik ez badauka juningo da. Aukera baldin badauka, erabakin beharko du gelditu edo ez. Baina behintzat estokean edukitzea garrantzitsua dela iruditzen zaigu. Herrietan ari bira, azokak bizi berritzeko ahaleginak egiten, adibide bat ipintzearren, Bergaran bertan daukagu esate baterako, Oxirondo berria, duela urte terditik, gobernantza eredu berri batekin, egiteko modu ezberdinekin, funtzionatzen, iruditzen zaizu beharrezkoak direla? Horrelakoak ikusten da mugimendua zentzu horretan. Azokak beharrezkoak noski, baina bajarriko dut, egungo gizarteari, egungo gazteei, egungo bizimoduari hobeto txertatu edo egokitutako azokak. Ezin dugu pentsatu, orain dela 20 urte edo 30 urteko azokak oraingo gazteari balio dionik, ez? Nik uste gakoa hortxe daukagula, ez? Asmatzen nola gure bertako produktuak azokara eraman, nola saldu, nola salgarri jarrian, modu erakargarri batean, eta erronka nagusian nik uste hor daukagula, ze jendearen joerak erabat aldatu dira, ez? Eta dago ezinbestekoa da egungo errealitatera egokitzea. Dudarik gabe, ez. Baserritar misto profesionala programa aurkeztu zenuten iazko urtarrilean, 2. deialdia ere abian da, programa honen bitartez, baserriko eta enpresako lana uztartzeko modua ematen duzue. Trebatu proiektua da beste bat, kasu horretan lehen sektorean hasi nahi duten pertsonak
errelebo bila dabiltzan ustiategiekin lotzen ditu proiektuak. Horiek dira lehen sektoreko belaunaldien erreleboa bermatzeko modua, zer moduzko emaitzak ari dira ematen programa horiek? Horiek dira aleginak egiten ari gena lehen esaten izun, ez? 58-18 urte dauzkanarentzako ez du horre balio, ze ja bere etapa profesionalaren bukaeran dago, eta esaten du, nik nahi detena da beste 7 edo 8 urtetan nagoen bezala jarraitu ez, baina haren semeak, edo haren alabak jarraitu nahi baldin badu, ziur gaude gurasoen baldintza berdinetan, kasu askotan ez dutela jarraitu nahiko. Eta errentagarritasuna beharrezkoa da, baina ez da nahikoa. Bizi kalitatea, oporrak, aisialdiak, gero eta indar gehiago dauka, eta saiatzen ari gera horrelako proiektuekin, horrelako esperimentuekin, ea gai geran gazte berri horiei edo eskaintza erakargarri bat egiten. Eta adibidea dira trebatu, baserritar misto profesionalana. Nik uste baserritar misto profesionalen kasuan lehengo urtean martxan jarri genuen, 15 eskari eduki genituen, gertatzen dena da, hasiera eta bukaera deialdi itxiek egin genituela, orain deialdia urte guztian irekita utziko dugu, eta ikusten ari gerana da, hain lurralde hiritartu eta industrializatuan, denok asko daukatela baserri bat, eta gero naiz eta beha tailerrean edo industrian edo bulegoan lana egin, eta gurasoek egiten zituzten 8 ordu tailerrean, eta gero beste 4 edo 5 baserrian oporrik ez zuten egiten, baina seme-alabak hori ez dute nahi, eta kontua da, erentzian jaso egingo dutela, lehentxo edo gero etxago baserri hori jaso egingo dute. Eta ez baldin magera gai erakargarri egiteko eta tresna jartzeko, bateragarri egiteko beste lanekin, baserri hori etxe bizitza bakarrikan bihurtu daiteke. Eta hori da ekidin nahi duguna. Nahiz eta kanpoan lan egin, aukera ematea baserri hori produktibo izaten jarraitzeko. Gaitzak medio egia da abeltzaintzarako ez direla, garai errazak izaten ari, dermatosi nodular kutsakorra da azkena, eta kexu dira, abeltzainak txertaketa Gipuzkoan eta Nafarro erdian soilik egitearekin diote ez dela nahikoa berme, gaitza prebenitzeko, eta ez datoz bat eraberean gaixotasun kasuren bat izaten bada, guztiak sakrifikatu behar izatearekin ere, eta hemen esate baterako Bergarako zezenak ganadutegiaren kasua da hori, bere abelburu guztiak, 90 inguru sakrifikatu behar izan zituen, otsailean, bain justu ere, ganadutegian atzemandako tuberkulosi kasu batengatik. Bereiztu egin behar dira, eta argitu egin nahiko nuke Bergarakoa ondo esan dezun bezala tuberkulosiaren gatikanen izan zen, eta Bergarakoaren kasuan autua berak egin zuelako izan zen sakrifikatzea denak, eta ez berez eskatu zitzaizkion 7-8. Dermatosiaren kasuan, naiz eta kasu bakarra aurkitu, kasu horretan bai denak sakrifikatzea suposatzen duela, ez? Eta hori, legedi hori edo araudi hori Europatikanen datorkigu ezarrita dago. Ez zaigu gustatzen, ez nuke egoera horretan aurkitu nahi, ez? Gipuzkoan ustialeku bateko ganadu guztia sakrifikatu behar izatea, ez? Baina Europako araudiak hala esaten du, bagabiltza aleginak egiten hori malgutzeko, baina Europa oso urrutien gelditzen zaigu, eta ez dakit helburu nagusia da, txertatuta daukagunez Gipuzkoa, kutsadurarik ez suertatzea, ez? Baina bai kezka handia dago zentzu horretan. Europako batzordeak behin-behinean indarrean jarriko du, Mercosurrekin sinatutako akordioa, nork dauka horretatik irabazteko eta nork galtzeko? Nik uste nego garbi ikusten nahi dela nork daukan irabazteko eta nork galtzeko, ez? Industriak badirudi eta automozioak eta badirudi ez irabazteko gehiago daukala, eta lehen sektoreak orokorrean badirudi galtzeko gehiago daukala, naiz eta kasu batzutan esaten duten, ez dakit ardoaren kasuan edo beste kasu batzutan aukera berriek iriki daitezkela, ez? Hemen baita ere kexatu ginezke, ez dakit horrek atzera bueltari badaukan, baina nik Europari bai eskatuko niokena da, automozioak Mercosurrekin irabazi behar baldin badu,
irabazi horien zati bat beharko lukela galtzen duten horiek konpensatzeko, ez? Eta nik uste burrukari posibilistana edo ez dakit realistana hori litzatekela, ez? Ni ez nahi sartuko horren beste Mercosur bai edo ez, baizik eta Mercosurren batzui generatuko dizkienen mozkinak irabaziak edo onurak erabili daitezela Europa mailan kalteak edo galerak izan dituzten beste sektore horiek konpensatzeko eta gutxienez lehen dauden bezala uzteko, ez? Eta ze iruditzen zaizu egin daitekeela industria sektoretik baserriaren errentagarritasuna laguntzeko. Hor adibidez duela urtebete, hemen oinatin dugun Ulma Agrikolak 10 milioi terdiko inbertsio egin zuen, laboreen produktibitatea eta kalitatea errazten duten berotegi sistema aurreratuagoak diseinatzeko eta uraren eta ongarrien erabilera razionalizatzeko. Halakoak tamaina handiko ekoizpen guneetarako dira, ala gure baserrietan ere badute kabida. Bai, nik uste dut, eta industriak asko egin dezakez, gertatzen dena da Gipuzkoako industria gehien bat beste sektoretara begira ekoizten duela edo lana egiten duela, ezta? Baina noski industriak eta teknologiak lehen sektorean onura asko ekarri ditzakela, ez? Eta Ulmaren adibidea jarri dezu, eta handientzako balio duena kasu askotan txikintzako ere balio du. Nik uste droien adibideak edo orainen esi virtualak, ez? Animali jartzen zaizkien koilari hauek muga bat ez dezaten pasatu edo kokapena jakiteko GPS-aren bidez. Nik uste mendiak garbitzeko robotak, industriak uste dut ekarpen handia egin dezakela, hori teknologi ikuspegitik, eta Gipuzkoako kasuan industriak ekarpen handia baita ere egin dezake, lehen esan dizudan, baserritar misto profesionalaren kasuan eta errestuz langile horiei bateragarri egin ahal izatea nekazaritza eta bere enpresan lana egitea, ez? Nik uste oso politia dela Gipuzkoako enpresa batek esan ahal izatea, nik makinak egiteaz gain nire langileen bidez elikagaiak egiten ditut baita ere, ezta? Nik uste hori dela gizarteari industria batek egin dezaioken, edo taller bateko, enpresa batek egin dezaioken, ekarpen polit badala, ez? Nik ez ditut bakarrik makinak egiten, baita ere elikagaiak sortzen ditut, nire langileak aukera eman dietelako elikagaiak egiteko. Klima krisiak dakartzan eta ekarriko dituen kolpeetarako prest dago Gipuzkoa? Bai, klima aldaketak ekarriko dituen kolpeetarako jada ikusi ere egin ditugu, batzuk geroz eta gehiago. Esango zenuke Gipuzkoa prest dagoela horretarako, nekazaritza lehen sektore ikuspegi horretatik zertan diharduzu lanean? Ez dakit prest gaude, ez dakit inoiz prest egoten geran olako larrialdi edo olako egoera zailetarako, ez? Nik uste dut urrats garrantzitsu bat ematen ari gerala eta dala kontzientzia gero eta kontzienteago gerala horri aurre egin beharra daukagula, ez? Eta gu gure arloan ere bai, ez? Guk duela urte pare bat Gipuzkoa mailan Aldunditik martxan jarri genuen herritarren batzarra izeneko dinamika bat, galdera egiten geniena, 30 bat Gipuzko, hausazko 30 Gipuzkoarren hartu, eta 6 hilabetetan edo lanketa bat egin zen bereiekin, galdetuz nola lagundu lehen sektoreari klima aldaketari aurre egiteko, ez? Alegia guk lehen sektorea klima aldaketari aurre egiteko eragile bezala ikusten dugu. Ez aurkari baizik eta lagungarri. Eta hori da gure erronka, ez? Nola lehen sektorea, nola basogintzak, nola baserriak, nola herri txikiek lagundu dezaketen klima aldaketari aurre egiten. Eta lehen aipatu dizkizudan adibide horiek, gure ustez basoak sasiak hartu ordez kudeatuak eukitzea, bideak garbiak eta eukitzeak eta sute arriskoak eta gutxitzen ditu. Sute arriskoak gutxitzea ezinbestekoa da klima aldaketari aurre egiteko.
elikaduraren inguruan ere nik uste dut urrats garrantzitsuak eta eman beharra daudela, eta nik uste dut lehen esan dudana garrantzitsuna, kontzientzia gero eta gehiago daukagula zentzu horretan. Xabier Arruti, Lurralde Oreka Berdeko Foru Diputatua, eskerrik asko bisitarengatik. Zuei, aukera emateagatik, urren arte.